Bertara sartzen zara eta bertan ikusten duzu gizon bat altua, akitua eta ez dakizun orden. Argia eta itzalak nazten dira gela barruan. Zerbait ari da gertatzen hor, baina ez dakizu zer. Ez dakizu zer. Bere armarekin apuntatzen zaitxu polizia batek. Ez da zure lagun argi dago, ezagutu dituzu politikari batzuk eta hoiei buruz gaizki mintzatu zara. Litekena da horregatik jomugan egotea, badakizu nun dagoen boterea berezkuek irmo eusten diote zure esekuzioari. Jostaiuzko errealitate batera biliko balute bezala, abokatuek galdetu dizute zure iritzia etorkinei buruz. Baztertuen eskubideak defendatuko zenituzken jakin nahi dute. Katedratiko batzuek maite dituzte zure ideiak idatzi dituzu pare bat gauza denbora librean. Eta zerbait gertatzen dela badakizu baina ez dakizu zer. Eta zerbait gertatzen dela badakizu baina ez dakizu zer. Eta Elliot Smith ari da klubean kantari, kea dago inguruan betikea, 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 betikea. Eta jendearen usaina, errealitatearen usaina, aita galduaren usaina, amaren eskuena. Eta horretan zaudela txantzetan dator zerbitzaria, gaur ez du banda joko dio. Abeslaria zeharo mozkortu da eta komunian okari zela, buskatu du kopeta konketaren kontra. Odola dago oraindik, nahi badezu ikusi, zerbait ari da gertatzen bo. Zerbait ari da gertatzen, Mr. Jones, baina ez dakizu zer. Ez dakizu zer. Ez dakizu zer. Eta Elliot Smith ari da klubean kantari, kea dago ingurua betikea, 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 betikea. Eta jendearen usaina, errealitatearen usaina, aita galduaren usaina, amaren eskuena. Eta horretan zaudela txantxetan dator zerbitzaria, gaur ez du handa joko dio. Abeslaria zeharo mozkortu da eta komunian okari zela, buskatu du kopeta konketaren kontra. Odola dago oraindik, nahi badezu ikusi, zerbait ari da gertatzen bo. Zerbait ari da gertatzen, Mr. Jones, baina ez dakizu zer. Ez dakizu zer. Ez dakizu zer. Ez dakizu zer.